Gero, urrengo saiakeria uste izan zela Herrerako etxia. Izan zen Herrerako etxia eta Aldamenoko bi batea izan zen. Baina ez bata ez bestia esan horten aurrean. Herrerako etxia okupo gizan, hamar bat gaztek, eta sartu ditzuan, da etorri ziren bi estupa, eta bi estupak izan zozkun, urteteko, estela etorri ingo zituela, zipaio guri etate hortik, gor gaztian epo ganon artean dezibizuan urtetea, ez gola gura ez resistentzik ez gola jarriko, eta urten eginen, da bagoia zenean etorri ziren bi furgoneta, zipaionak, jauzian, akorrelo eskundanoi, eta indioskun identifikau kanpoan hor, izenak eta hori dana, eta ondo zauskun hortik astatuta kartia eukuzela etxea. Ni zela menordean nintzen, zizian hor eurak zaren pelota ikuketan, gingo eskula hor jartzea resistentzia jarri gela, no seke, igual kartzela goia zela momentuan, gaba igual kartzela pasoko gela, eta horako amenaza botaten hasi zian, eta guri kojo nahi gura, baina azkenean ez da